Hilbeltza azken finean idazleekin solasean irakurle taldetik sortutako ekimena da, eta orain arte egin dugun lehenbiziko ekitaldia Euskal Nobela Beltzaren aste guztietan izan da idazleekin solasean irakurle taldearen saio bat, ez? Atzoko kasuan, Horaz Makoiren Hobe nuen etxean gelditu liburua itzuli zuen Fernando Rey itzultzailearekin elkartu ginen, eta hoxe ez, irakurle taldean egin duguna izan da liburu hori irakurri, eta gero berarekin elkartuta, merendu baten inguruan, pixkat liburuaren nondik norakoak aztertu, eta itzultzearen lanaren inguruan ere pixkat solastu, eta hola ez, hola izan da biziko ekitaldia. Ez, nobela beltza da ardatze nagusi bakarra, eta gero horren gain bilatzen dugu horrekin erlazionatu egoten alden egia nahiko modu zabalean, zer nahi. Egia da, asteak baduela ja eskema nahiko nahiko errepikatzen dugun eskeman, eta horren barnean egiten ditugu aldaketak. Eta hoxe idazleekin solasean Ernestok aipatu dena errepikatzen dugu urtero, klasikoi buruz ere bai, mai inguru bat ere bai, orduan errepikatzen dugu eskema hori, baina horren barnean aldaketak egiten dugu. Eta horten igual aldaketa handiena izan da, berrikuntzaik handiena izan da, erakusketa bat antolatu dugula, baina gainerako guzti, eskema horren barnean edo. Baina ez dugu gai bat edo ez. Modu orokorrean erran daiteke ardatza dela genero beltza, eta gero arte disiplina ezberdin jorratzen ditugula literatura hutsean zentratu gabe, ez? Literatura beltza eta genero beltza orokorrean ardatza, baina egoten da literatura, antzerkia, zinea eta musika, ez? Erakusketaren kasuan artea eta bar, ez? Aspalditik gozatzen alden zera, novela mota edo nahi bauzu, eta hori egirran ondotik gu hasi ginela pixkat honekin ordene ohartu ginen, eta hortaz lehen aipatu dugun klasikoak sartzen ditugu, ze aspalditik euskal idazlek sartu izan dute, edo erabili izan dute disiplina, literatura mota hau. Eta preziski baztanen zen idazle bat, Mariano Izeta, eta bere lehenbiziko novela beltzaren, euskal novela beltzaren barnean sartzen aldugu, Dirua Galgarri. Orduen aspalditik dago eta oiniken ere segitzen dute, eta beti bada novela beltza euskal literaturan. Eta dudik ez, bertze edo zein gaiak bezala, nik uste dut gure idazlek eta erabiltzen duten idazteko gaia da, eta itzulpenetan ere haunitz, hor dugu igela adibidez, bere kolekzio osoa 28 liburu dire, eta bada, zer irakurri euskeraz novela beltzetan. Ez dakit garapen linealik egon denik erran daiteken, baina egia da gu irakurle bezala, izan ere honitzetan erraten dugu ez garela literatura adituak, gu irakurleak gara, eta batez ere larunbat goizetako mahai inguruekin eta astetarteko klasikoen ekitaldeekin, ondorio nagusia izaten alda hori ez, euskarazko literaturak pentsatzen aldena, baina lotura handiagoa du genero beltzarekin eta zehatz-mehatz baztanekin ez. Mariano Izeta nik uste dela adibidirek argiena ez. Mariano Izeta orokorrean ezaguna da, baina bere lotura bertsozaletasunarekin, euskaltzale moduan eta hola, eta duela urte batzuk segurazki galdetu izan baligukete Mariano Izetak genero beltzarekin erlaziorik bate zuen, segurazki orokorrean jendeak ezezkoa emanen zuen, ez? Eta hor dabil, ez? Dirua Galgarri liburua izaten aldena euskaraz idatzen lehenbiziko edo bigarren novela beltza izan daitekena, ez? Orduan hori da, urte hauetan zehar ikasi dugu haunitz ez, disfrutatzeaz gain ez.
Bai, eta pentsatzen du bakotxari igual gauza desberdin batengatik, baina batetik egia da novela beltz bat lehitzen trama eta horrek engantzatzen zaitu eta bada irakurtzeko, ez dakit erresa ez nuke errain, baina bada engantzatzen zaituen zerbaitek, baina bertzetik gure kasuan adibidez, hemendik jo genuen aukera handi ematen duelakoz, ustelkeria agerian uzteko, kritika soziala egiteko, eta igual bertze literaturan aukera duzu ere bai, baina novela beltzak oiniken aukera gehiago ematen du, norbait hildako bat izateko krimena eta ustelkeria agerian uzteko, eta hori da guri gehien bat interesatzen zaiguna. Beti ere, egunerokotasunean ikusten ditugune zikinkeri guzti horiek, modu fiktizio batean ikustea eta irakurri ahal izatea bada erakargarria den zerbait, erabiltzen alden zerbait bai. Horai adibidez, asteazkenean anizen elkartuko gara, berriz ere klasiko batekin, tauntekoan Miranderi buruz solastera etorriko da Amaia Elizalde, eta ibera bada ez, Mirandere sekulan ez genuke novela beltzarekin edo erlazionatuko, baina ezagutzen genuen ipuinen bat bazuela, eta hortik tiraka Amaia Elizaldek egina du bere tesia eta ikerketa Miranderi buruz galdin genion, eta prest egonez horrik hasiko dugu zerbait Miranderi buruz. Bai, ostiraleko saioa aurreko urtetan zineari eskaini izan diogu, edo pelikulan bat emanez, edo pelikula batzuk aztertuta, eta hola, eta aurtengo kasuan, Begoña Elteso zinekritikaria etorriko zaigu, Quentin Tarantinoren Mesanotzeko liburuak izeneko solasaldia ematera, ez? Eta solasaldiai formatuan bada ere, ostiraleko saioa ere zinearekin lotuta joanen da aurten, ez? Gero launbetean mai inguru antolatzen dugu, eta funtzionatzen duelako, segitzen dugu antolatzen mai inguru bat, eta beti bilatzen dugu gaien bat, edo aintzineko urtetan sortu zaizkigun galderak, edo ez. Eta honten, balako batean deskubritu genuen hemen hurbil Iturenen gertatutako gauza bat, eta hori ekarri dugu. 1976an agertu ziren gorpu batzuk, susmoa zen Benbarka ote zen Marruekoseko opositore bat, eta horren gain, mailan jarrikotugu Iturengo biztanle bat oibitena zautu zuena, Eneko Bidegain historialaria pixkete kontestualizatuko duena egoera, eta gero Jon Alonso idena literaturarekin lotuko duena badelakoz liburu bat pixkete Benbarkari buruz edo, Benbarkaren hilketari buruz edo solasten dena. Eta hori dugu moduan, gero Erratzuko elkartean inen dugu bazkaria, bertako produktuekin, eta Bazkalondoan liburu aurkezpenak izanen dira, ez? Batetik, Itxu kolpeka liburu aurkeztuko digu Alfonso Gartziandiak, eta bertzetik, Josu Baranbonesek Lardazka liburua aurkeztuko digu. Erranen dugu, Lardazka liburu hau bigarren hilbeltza bekaren emaitza dela, ez? Patrizia Gismirten itzulpena, liburu baten itzulpena da, eta kasu horretan Baranbonesek irabazi zuen hau itzultzeko beka, eta orain ja liburua eskutartean aurkeztuko digu itzultzaileak berak. Eta ondotik, Susmagarrien gaua izeneko jokua egonen da, Erratzuko karriketan barna eta ostatutan barna, eta hori ez, joku baten moduan, divertigarri eta genero beltzarekin disfrutatzen segitzeko aitzaki bat. Hori da, eta gero jendean azkeneko una izin dut, hor bi ekitaldi ditugu, goizean eta hori errepikatzen dugun zerbait da, funtzionatzen dut eta ongi pasatzen dugu, baina da itzuliska bat ematea, kasuntan Amaiurren, eta itzuli hori ematen dugun bitartean gure kide batek kontatzen digu edo ipuinen bat edo zerbait, eta bitartean ere bada antzerkia egiten duten bertze batzuk. Aurten normalkiola fikzioa izaten da, eta pixket ipuinen bat, baina aurten errealitatetik hurbilago izan den, ze testigantza batzutan oinarritu dire, eta kontrabandoari buruzko zerbait izan den. Gauza gehiago ere ezin da kontatu, baina egirran itzuli bat eta naturaz gozatzen dugun biztartean zerbait gehiago ezagutu kontrabandoari buruzko.
Bai, eta astea ixteko irakurle taldearen kideek egindako errezitaldi batekin eginen dugu. Poesiaren kriminalak izeneko errezitaldia antolatu dugu, izan ere ohartu ginen novela beltza idatzia zuten idazle batzuek ere aldi berean poesia ere idatzia zutela, ez? Orduan sailkapen bat, hautaketa bat egin dugu, novela beltza idazten zuten idazle horien olerkiekin, eta olerki edo errezitaldi hori izanen da astea ixteko ekitaldia. Igual erakusketaren ez dakit aipatu dugun, horre Begoña Durruti Baztandarrak egin zuen bere Terretxeren kantoriaren animazio lan bat eskatu zioten, eta orden hori egiteko erabili zituen irudiekin egin du erakusketa bat. Eta hori da aurten berrikuntza bezala dugun, Arizkunenean, Elizondoko Arizkunenean dago. Eta nik uste dut merezi duela bisita bat egitea eta ikusteaz, egieran ikusgarri da hor dago animazio lana, eta aldi berean daude irudiak ere bai, eta komikia bera. Hola berrikuntza, eta igual aipatzeko beka ere bai merezi. Bai, hoxe da. Hilbeltza kolektiboa Txalaparta Argitaletxa eta Baztangudalaren artean, Hilbeltza izeneko beka antolatzen da elkarlanean. Lehenbizik, normalki egiten du urte batez sormen lan bat saritu eta bertze urtean itzulpen bat, ez? Lehen aipatu dudan moduan aurkezpenetan Josu Baramonez egongo da aurten, bigarren Hilbeltza beka irabazi zuena Patrizia Gismiten liburuaren itzulpenarekin. Lehenbiziko urtean sormen lanarekin Miguel Angel Lustondok irabazi zuen, kezko bola batek ituak birikak lanarekin. Eta iazko beka Miren Gorrotxategik irabazi zuen Bianako bihotza proiektuarekin, eta egun hauetan aurkeztu da beka berria, kasu honetan itzulpen batekin izanen dena, tokatzen delako itzulpena, eta Maximo Carlotoren Arribedertzi amoretxe hau liburua itzultzeko beka izanen da. Orduan, oinarriak eta itzuli beharreko lagina sarean dago, Hilbeltzaren web orrialdean zein Baztangudaletxeko web orrialdean, eta hoxe, kasu honetan italiaretatik euskarara ekarriko den liburua, ez? Sentimentu gabiak ilainula nuken eta deus ere etzekiena. Espeldoiko bukata ala bukata ederra, bere Terretxen atorretari 30 dozena